zituzten Frantziako mugan. Bere aldekoak ez ziren askoz gutxiago izanen. Agintarik mugak eta aduanak ezartzen zituzten bidetan, alde batetik bertzera pasatzen ziren produktuk kontrolatzeko, baimentzeko edo debekatzeko. Gainera, aduanetan diru kopuru bat ordaindu behar zen produktuak pasatzeko. Horregatik, herrixeak bere beharrak asetzeko eta ordainketak saihesteko kontrabandoa egiten zuen. Gauez, mugaren alde batetik bertzera zenbait produktu pasatzen zituzten. Herrian bertan ere, elkartrukak egiten ziren. Beran, hainbat tokitan egiten zen kontrabandoa. Inerdia, Izuniaga, Ibardin, San Miguel Zuria, Osoritak. Gaurkon, garai hartako bizipenak gure erakarko dugu dantza, bertso eta testimonio bitartez. Beraz, favorez, denongi ulertzeko, isiltasuna mantentzea eskertuko genuke.
No sé si hemos tenido momentos malos. Bueno, sí. Cuando te quitaban, te llevabas un berrinche y lo pasabas mal. A mí me gustaba. Más que ganar, me gustaba pasar. Que el guardia te preguntara, ¿tiene algo que declarar? Y yo, no, nada. Y era verdad. Yo no tenía nada para declarar. ¿Qué iba a declarar? Aize ditzen ginen, eta norbait falta bazen, ez bazen etortzen, ze pasatu ote da, ez genuen garrantzirik ematen. Trakin ibiltzen ginen, ama, orain mendidez baten manez bezala. Katxondo izaten genuen. Igual puntu batean gelditu eta lasterka elkarri zankaila paratu eta aritzen ginen.
Gutxo frantziko lana. Ameriketara iman eta gero handik irulaurte bat zerbait egin. Eta batzera kontaban. Eta etzen astero jaten abide.
inon hainbezain seguru, larun eta labiaga, albotik zaintzen biburu, kauleta garaitarreta, daude inguruz inguru, kauleta garaitarreta, daude inguruz inguru, mugazainak saihesteko, paraje ederra dugu. Ni hasi nintzen txatarrekin zen, pobrea eta. Lehendabiziko bidaia egin duen, 14 urte izanen duten. Zer nahi ikusi egun arte. Hau izan ere proposatu dut. Ez dakizu non hartu paketia, non egin eta gero gara. 14 bat egun pasatu nituen, hau izan ere proposatzen. Baina gero, anaia berotu eta berriz animatu nintzen. Urraingo bidaia amiltzeko da zuen. En aquel tiempo en las casas había 4 hijos y se marchaban 3. Sin el contrabando se iban que decir los 4. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak, edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak, edozein insekturen aurkako tratamentua,
desinfekzioak, egurrezko egituretan zein altzaritan xilofagoen aurkako tratamentuak, hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola, desinbera. Eta kaskarra euria fuerteari bazen, makilakin eta zaunekin bidazka bilatu eta baten ginen, normal.
isilik abiatzear, urruña eta azkainen, parez parea gertzear, hartzaien soro zabalak, zirenak urtetan zehar, benta eta topaleku, pakete loditamear, sarri pentsatu izan dut, ibardin gaina ustea, libre dabilen aizeak, ez du lamugarik behar. Amitxitazu, gaztia zinenekan ekintzen kontrabando amintzen beratikan. Beran egokintzen kontrabandoniz, eta Guggenpein uniz, gure etxetra ezartzen zetortzen ziren paketikin, paketiak hartuak frantziko mugan, eta ekartzen ziren mutili gaztiak, eta etxetzen zituzten paketiak gure etxian, eta horretan bazen klasa nizkoa, handina, geina, sakarinak Sakarina, azukrea zela? Sakarina azukrin ordezkoa. Bai. Eta gero sakarina hori erametik nuen gehiena Donostira. Eta gu bi aizpak baten ginen autobusian, lagun sakarik kajak ziren misto kaja binetik iseguak, eta prestatua bagun arropa faja bat izala, beti josiek lekua egina sartzeko sakarina kaja, eta gutxin paratu. Berrien, batzen zenuten. Denean, golta bana. Bai. Eta gero, haren gainean gabardina bat, beti gabardina bera. Eta autobusean joaten nintzen ni, bakarri joaten nintzen, eta nire izpai baten zen nire bere bisa. Eta Donostian, izango nun, ostanto batean.
egiten genuen. Bat bagenu dispresa, Apolo zuen. Orduan, baitziren ikean berat Apolo hartan eta guk manduari hola gaitu. Bazekin ederki bedia. Gau ez ibiltzen zen bakarrik mundua, egun ez itxian egoten zen eta arratxean bibi ederki bazekin eta hura egiten zuen. Bide bakar batzekin, mugaino eta buelta. Bera bakarrik bihaltzen genuen, bihaltzen paketeak prestatu hartu. Manduak alde baten 4 pakete, tabako kaja eramutetzikun, bertzaldien bertzelau, eta gainin bertzekatzen. 12 dentarat, makinekin lotzen genituen, bloke bat egin artean. Apolo bere errindura joaten zen.
ustelura hazien sustarari hazien sustarari Gaur egun bereizten ditu bi herriren izenak, bi lurrak beratarrenak eta lesakarrenak. Ai San Miguelek ikusi izanen zituenak, ez ziren bakarrik izan gerrak eta krimenak, zubi hartan pasatuak ta gertatu zirenak, bidasoak bustitako oroitzak dira denak, bidasoak guztitako oroitzak dira denak. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzaritan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera.
Bidasoan pasatzeko kontrolua? Pues... Premuskua, bertzea, ospalkua, 20 urteko mutilak, bi aldetikan atezaio, alde batetikan hori xixerua edo impostu kobratzen zituena, bertzatikan ez dakizer, biek ito ziren, eta gero etik bat, kaskazurra, xetu arrautu zuten. Pues Lehantatxi hasi zen nire adinekin kontrabandon, 16 urtekin, eta beti kontatu zian bere lehenbizko viaji basorin zehola, eta torri zen bere ondoko bizirezuna, eta joan ziren bile kontara. Han, egon ziren espero, nola zen egur ditxarra, eta Frantzin etza honez telefonorik ez dio zure gaur egun bezala, pues, etzen Frantzikan torri bartzena, eta betatzen itxera josko eskutxera. Eta, pues, bere lehenengo viajea bai etzela zen arrakastatxoa etxona, minio bertzurtetan segitizun hortan, eta usteak eta nahiak, norbere bideak, eta herri baten bidaiak, usari bizitute, iragandako gura, bakoitzak bere modura, bizirik
gizonezko emakumezko denak egiten zuten kontrabandoa, da nola zen asuntua. Denak, bakotxak bere modura egiten zuen, gizonak egiten zuten gabako lana, eta lazekintasun